Bat, bi, hiru, lau! Euskararen astea, hasi zen aste guztia bezala astelehenean, jarri genion izena udazkenero, eta berez antolatzen dugu jai batzorde, euskaltegia, gero udalak ere bai, eta azkenean ibili gara azkeneko bilabetetan elkartzen astean behin, ez dakit 15 pertsona inguru, eta holako ekimenak bururatu zaizkigu. Lehendabiziko astelehenean izan duzen haur jolasak, orduan egin genuen udaletxeko plazan, egia arrakasta edukizula, 60 bat aurra ibili ziren jolasten, da hor pixko bat mugitzen jolasak eta barri izan dut ziren gurasoak. Gero aste artean ipuin kontalari bat egon duzen, udaleko liburutegian, aste azkenean baita ere Etxepare Jarran ilustrazioenak egon duziren baita ere, liburutegia, udal liburutegian, eta ere arrakastatxu, 30 aurre edo, ostegunean sukaldaritza tailerra, eta horre ere bai, haizean egin genuen, eta aurren dago zuzendua ere bai, hau da, astelehenetik, osteguna arte, dana nolabait aurren dago zuzenduta zegoen. Eta atzo berriz, ostirala izan duzen, lehendabiziko festival bat egon duzen, eta gero musika eskolakoak etorri ziren, udaletxeko plaza ere bai, nahiko arrakastatxu, egon ziren ez dakit, 200 pertsona inguru ikusten eta bar, eta azkenekoa izan duzen Oian Bega monologo batekin, izan duzen udaletxe barnen, eta azkenekoa atzo bersokabi barnean bada, bersolari ekimen bat jende gaztearekin eta bersolari gaztearekin eta izan duzen Lanaben. Eta baita ere, ez dakit, 80 pertsona inguru elkartu ziren eta oso ederki joan zen. Eta gaurkoa berriz, gaur hasten zen hemen goizeko 10:30, hasi behar zen 10:00etan, bizikleta martxa batekin, baina tamalez euria zegoen momentu horretan da suspenditu dugu. Eta 10:30 hasi hemen alaitzen barruan, badezpada, beste naz guztiko ginen eta ekipoa eta dana guztiko zen. Eta 10 ordu euskaraz jarri genion ekimen horri, eta berez kontua zen 10 ordu horietan mikrofonoan arratu guztia hitze euskara, ez? Orduan, lehendabiziko orduan izan duzen zumba euskaraz, ordu batez, gero etorri dire dantzariak, etorri dire Barañengo korala, Barañengo kantuz, Barañengo bersolariak, gero baita ere gorputza astindu monitora bat etorri da, urrekin jolastera, Irrien Laguna, Bazkaria egon da tartean, gero oso arrakastatxu ere bai, Alaiz Institutoko gaztek, eszenikokoek, egon du direk hasi ordu eta erdi, ederki dantzan, kantan, dana euskaraz, eta orain azkeneko bi talde ditugu Irrika eta azkenekoa ez nahizela, oroitzen behizena, Oiana eta abar, eta uste dut estreno dakatela. Berez, hasten zen goizeko 10:30 da bukatzen da orain atxaldeko 8:30. Eta gero auditoriunen badago Mielotxin folk taldea baita ere bere azkeneko diskoren aurkezpena. Hori da gutxi gora bera aste honetan eman duena. Bai, hori, beste historia hau, bi txapena udaletxetik egin ziren uste dut 700 txapak, horietatik 500 belarri prest eta beste 200 hau bizi. Hau bizi txapa honekin erakusten dana edo soinen eramaten duen personak konprometitzen da aste honetan alden guztia osoa hitzita euskaraz. Orduan, suposatzen da persona horrek badakila euskaraz. Eta gero berriz belarri prest, beste txapa hori da ikasten ari direndako, garaian hasi zirena ikasten eta orain ez dira ongi moldatzen, eta hartzen zuten konpromezua aste honetan ere bai hitz egitea, beraien artean euskaraz, eta
dakit funtzionatu duen edo ez, baina behintzat gure artean, bai, normalean jendeak igual zerbait dakiena eta ongi ez duna menperatzen da, egia esan da, pues, aditu izan zaio zera euskaraz.